Zer modu Dani? Ondo eta zu? Ondo, eskerrik asko. Zenbat urte dituzu? Nik 8 urte ditut. Non jaio zinen? Perun jaio nintzen. Norekin bizi zara? Ama, aita, aizpa, amona, aitona, bizi naiz. Zein da zure janari gogokoena? Nire janari gogokoena zerbitzu da. Zein da zure kirol gogokoena? Nire kirol gogokoena igeriketa da. Zein da zure ikasgai gogokoena? Nire irakasgarik gogokoena ingurune da. Eskerrik asko Dani.